Bigarren urtea egin e, esperientzia gelatan, eta egia esan da oso, oso esperientzi politia izan da, naiz eta konfinamenduan ba, ba, bueno, beste egoera batetan bat bizi izan du dugun. Eta injustu hemen gaudenok argazkigintza argazkigintza egin dugu, autazkoa izan da, euskeraz izan da, eta izan dugun irakaslea Beatriz, ba, guretzat izan da e, motivatu gaituena, esperimentatzen eta behatzen eta argazkigintza munduan jarraitzeko gogoa edo sortu diguna, eta beste aldetik, teknologia aldetikan ere bai, ba, bueno, pixkanaka joan gara ikasten, Orduan orokorrean e, gure talde hau irakaslearen eskutik oso ondo joan da, ez deu klase bat ere galdu. E, lan asko indeu, ordu asko sartu ditugu klasetik kanpo eta klase barruan ere e, beste goza importante izan da Beatrizen e, pazientzia, Beatrizen motivazioa eta jarri digun material guztia. E, orduan, E, pixka bat argazkin gintzan, ba, ba, egin, behatzeko eta ikasteko sortu da. Jubilatzen zeranean gaur egun e, nahiko, nahiko gazte, ez? Ba, gian iruro gehieta bat urtekin, e, jubilatzen, o, e, jubilatu batzuk, eta egia da ordu arte izan dugu bizitza oso oso eraba soziala bueno nere kasuan irakasle izanik eta orduan e, bapatean, bat batean, gehatzezia etxean, bakarrik, gehatzezia, ba, ba, bueno, bikotearekin, eta, bueno, txakurra baldin bako zu txakurrakin, eta oso mugatu ba erlazio mailan, ez? Eta nire kasuan behintzat, eta batzuen kasuan, erlazio edo bizitza soziala egiteko aukera ederra da esperientzia geletakoa. E, bertara joatezia klaseak oso interesantia dira, irakasle oso onak dira normalean, eta aldi berean aukera daukazu, kafetxo bat hartzeko, aukera daukazu e, ba, bueno, irtera desberdinak egiteko, bidaia egiteko, gu datorren hastean, erromara ginoa zen, irakasle batekin, ba, hori bertan bera joan da, beste batzuk Istanbulera, eta bazi joazten baita ere, hemengo ba, batzuek ere bai, Orduan, bueno, aukera handiak daude eta hemen bertan ibiltzeko ere bai. Orduan, ni behintzat hitzonak eta konfinamentuan hoi dena, behintzat erlazio mailan moztu edo egin zitzaigun. Baina, bueno, irakaslei esker eta zuzendariari esker eta martxan jarridan mohimendu guztionen esker, lortu dugu, ba, hemengo norbaitek lehen esan duen bezala, ez da, pantailan aurrean ba, beste ikaskideak ikustea, besteekin harremanetan jartzea, whatsappen bidez, eta bibi kolaborat edo lako, ez, bintzate, unibertsitatean hori erabiltzen genuen. Elduaino jaiota etzan erresa, ba, asko ikastea, e, kanpoa jutea. Orduan, ba, klaro, gara jartan gainea, angur ingurutako fabrika papelera guztitan, ba, amala urte kumplitzen zituen jendeaia, deitzezien lanea juteko ni emezortzi urte arte enitzen hasi. Piskat ikastea jo nitzelako. Baina etzen arreza, ordu ba, beti eukidun, beti eukidez nik, ba, zerbait geixio ikasteko gogoa. Ordun lan hau ezkioz, ba, bueno, oso ondo torri zaian, ba, universidade tortzea. Zertarako, ba, nik uste neretzako, ba, e, nere, nere aberastasun bat e, konsideratzen dut konfinamentukin, bada, sorpresa izan du da, behin etzai gura alako hau zirkertatu, baina, bueno, ba, nahiko ondo, nire kaso mintzat, nahiko ondo asumitu dut, eta ondo eman dut. Esan dut, ba, kurso honi bidez, ba, ordu asko pasabar izan du ditxeu, zertik, esigenzia hondik izan du lako, gero, am, e, moldatu egin behar izan du baita ere, ba, e, online edo lana hola egitea, Eta, bueno, ba, azkenen, ba, hemen gauden grupoa bintzat ondo moldatu geha. Zetik, gua seginanen, oso garratzi zua bitare, ba, launak eta izatea. Eta, gu gaude, amar laun kursuan hasi ginenak, ba, urtero, urtero, ba, bidai bat egiten daunak. Eta hori oso importantea da, ba, laun berriak ba, izatea eta eukitzea. Guan art, gehon arten, ba, segitzeko, ba, hartu emanak eukitzea, Eta hori importantea da. Ez dakio no izarte seituko du, baina zetik en urrun urten igual esango digue ez, ez gau de, ez, ez indegula Eten, ia pasa itxeu. Ia urtea damakigu eta ia pasa itxeu gehienak. Kursuari behi da, ba, lehen osan detemezela, ba, oso garrantzitsua dela, ba, e, ze zaizun. Eh? Zetik en azkenen ba, ikusten duzu, ba, asignatura bat oso titulu oso zea daukala, baina gero nolako irekazalea tokatzen zaizun, ba, ba ez, da, ez da berdina. Eta hor dut, aurten oso sorte handia izan du ba, horregatik